behartuta pasa dut lehen horria. Irakurtzen hasi naiz gogo gabe baina pertsonaiak direnak ezagutu nahian. Ezagutu nahian, jarraitu nahian. Pertsonaiak direnak ezagutu nahian. Letrak irakurtzen irrial gara ozen. Gelako isiltasuna putu du honek. Emazteak gizona hildu ala ez. Batek dakiea zer pasatuko tedan. Horriak pasatzen bada denbora. Harritu nau historia gustatzeak. Horriak pasatzen bada denbora. Hurrengoa irakurtzeko irrikan. Nomara joan naiz liburu baten bila, behartuta pasa dut lehen horria. Irakurtzen hasi naiz gogo gabe baina pertsonaiak direnak ezagutu nahian. Ezagutu nahian, jarraitu nahian. Pertsonaiak direnak ezagutu nahian. Letrak irakurtzen irrial gara ozen. Gelako isiltasuna putu du honek. Emazteak gizona hildu ala ez. Batek dakiea zer pasatuko tedan. Horriak pasatzen bada denbora. Harritu nau historia gustatzeak. Horriak pasatzen bada denbora. Hurrengoa irakurtzeko irrikan. Nomara joan naiz liburu baten bila, behartuta pasa dut lehen horria. Irakurtzen hasi naiz gogo gabe baina pertsonaiak direnak ezagutu nahian. Ezagutu nahian, jarraitu nahian. Pertsonaiak direnak ezagutu nahian. Letrak irakurtzen irrial gara ozen. Gelako isiltasuna putu du honek. Emazteak gizona hildu ala ez. Batek dakiea zer pasatuko tedan. Horriak pasatzen bada denbora. Harritu nau historia gustatzeak. Horriak pasatzen bada denbora. Hurrengoa irakurtzeko irrikan. Horriak pasatzen bada denbora. Hurrengoa irakurtzeko irrikan. Horriak pasatzen bada denbora. Harritu nau historia gustatzeak. Horriak pasatzen bada denbora. Hurrengoa irakurtzeko irrikan. Nomara joan naiz liburu baten bila, behartuta pasa dut lehen horria. Irakurtzen hasi naiz gogo gabe baina pertsonaiak direnak ezagutu nahian. Ezagutu nahian, jarraitu nahian. Pertsonaiak direnak ezagutu nahian. Letrak irakurtzen irrial gara ozen. Gelako isiltasuna putu du honek. Emazteak gizona hildu ala ez. Batek dakiea zer pasatuko tedan. Horriak pasatzen bada denbora. Harritu nau historia gustatzeak.
mila, behartuta pasa dut lehen horria. Irakurtzen hasi naiz gogoa